Orain dela aste batzuk irakasle interinoen zerrenden kudeaketari buruz hitz egiten egon ginen hemen Mikel Zalbarekin, Nafarroako interinoen plataformako ordezkaria. Badirudi kudeaketa hori zirriborroan ikusten zen moduan mantendu egingo dela eta gainera gainontzeko erkidegoekin konparatuz Nafarroan bizitzen den egoera edo biziko den egoera okerrena dela. Honi buruz hitz egingo dugu gaur ere Mikel Zalbarekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi esan beharko. Hemendik gutxira oposaketak. Bai, ekainaren 23an datorren larunbatean izango dira oposaketak eta oraindik hainbat puntu zehaztu gabe ditugu, ez da azterketa ordua, hainbat gauza opositore batentzako nahiko urduri gaude, zehaztu beharrekoak, deialdi hasieratik, ez da, sentitzen dugu gure bizitzakin jokatzen ari direla, eta alperrikako eta debaldeko orduritasunak eta ziurgabetasunak eransten berez gogorra den oposaketak eta gainditzeko prozesuari, ez da. Gaiak ere zehaztu gabe daude. Gaiak zehaztuta, baina azterketa orduak, gero azken momentuan noiz entregatu behar den programazioa, azterketa egun baino 3 egun nago, alperrikako holako epeak azken momentura arte ikasten egon ordez, programazioare egiten, bestea noiz izango den, hurrengo azterketak lehenengoa, baina ordua ez dute zehaztu, eguna, ni neu gero ez dakit aurkeztu erik izango ote dudan, ze beste erkidego baten aurkezteko asmoa dut, orduan, hemengo ordutegiak egin arte, ez dakit, ikasten ari naiz agian ezin aurkezteko, hau lotxagarria da. Hau duela 3 hilabete esateko, halako egunean, halako ordutan, ez zen hain zaila. Eta gainera ere, beste erkidegoetan kudeatuko den modua ere aldatzen delako, ez? Bai, mobilizazioetan jarraitzen dugu, eskatzen Nafarroko irakasle interino, ebentualon, egoera estatuko txarrena ez izateko. Hain zuzen ere txarrena da, beste toki batzutan behintzat zerrenda hortan sartzeko oposaketa bat egin eta gainditu behar da, gu ere, egin behar dugu. Baina behintzat egin dutenei nota gordetzen zaie. Erkidegoan, oposaketa bat gainditu duenak, nahi badu, ontara ez du zertan derrigorrez aurkeztu behar. Badu aurreko onaren nota, beste batzuk hobeago bateatzen badute horretik jarriko zaizkio, txarrago bateatzen dutenak azpitik. Holako jarraituko du zerrendan, aurkeztu nahi ez badu. Aurkeztan danak, oposiziorako plaza irabazten aldu. Hemen Nafarroan derrigorrez zerrenda desegiten da, deno inorrez dago zerrendan, ez duten ere, azken oposaketako notekin baino ez delako oposaketako zerrenda hori ordenatzen. Orduan derrigorrez behin eta berriz oposaketa egitera behartzen gaituzte. 2 aldiz gainditu duenak, 4. aldi baten ez badu gainditzen kalera doa. Kalera esaten dudanean lanerako deitzen ez duten beste zerrenda batera, hau da, kalera. Eta noski hori da bide gabe iruditzen egunetako gauza eta. Ez dute deitzen jende asko dagolako aurretik. Osea, zerrenda bat existitzen da, baina zaila da hor egonda praktikan lan egin. Bai, lehenengo zerrenda hortan preferente deitzen den hortan, lehentasuna duelako oposaketako nota, hor daudenak auskalo aurretik zenbat dituen. Hau espezialitatetik espezialitatera asko alda daiteke. Baina, lehentasunezko zerrenda hortan dagoenak ere, ni neuk 3-4 urte itxoin behar izan ditut, beste batzuk 7 urte lehentasunezko zerrendan oposaketa gainditua eta notakin gainditua izan arren, pentsa, 2. zerrenda batera pasatzen bazaituzte guzti horien atzetik. 12 urte pasa daitezke agian deitzen bazaituzte, edo sekulan ez deitu, ezta? Hori da oposaketa ez gainditzekotan gertatuko zitzaiguna, ezta? Lanerako deituko ez luketen 2. zerrenda batera pasako ginetekela. Hau da, lanik gabe geratuko ginetekela. Eta horregatik ari gara borrokatzen, nolaiteko, interinoak eskatzen gara, nolaiteko egonkortasuna. Hori da eskatzen ari gara. Orduan, azterketa batek dena erabakiko du. Bai, azterketa batek aurrekoak bezala eta aurrekoak bezala hola gabiltz, ezta? Nola baite, holako oztopoak gainditzeko lasterketa batean behin oztopo bat, beste bat.
zenbat aldiz gainditu behar da eventual interino zerrenda batean egoteko azterketa behin gaindituta, ja ezin duzu zerrenda hortan egon, bigarrengo aldian ere bai, hirugarren aldian, eventuala gara. Ea gobernuan daudenak, egite dituzten oposaketak eta prestatzen diren gu bezala. Politikari izateko oso ongi legoke oposizio bat gainditzeko. Ea esatu duten hain erresa den eta ea nortzuk egongo ziren. Hori, esperientzia, formakuntza eta horrelakoak zer ez dira? Oposaketa honetan ez dira baloratzen azkenera arte, hau da, azterketa guztiak gainditura arte ez dira merituak, egindako lanak, urtetako lanak eta ikastaroak ez dira baloratzen azken fase arte. Hain zuzen ere, oposaketako bi zati ditu, lehiaketa azterketak, eta gero merituena. Eta orduan, merituak gehitu izateko azken gainditu behar duzu oposaketa. Bestenaz ez dizkizute esperientziagatik eta izango zenituzken puntu horiek gehitzen. Baina hortarako oposaketa gaindituta. Bestenaz, bigarren zerrenda hortara zoaz. Eta orduan gertatu gozan, esperientzia handiko jendea, igual, 30 puntukin, egon zala bigarren zerrenda hortan, eta dozena bat puntukin lehenengo zerrendan. Askozaz puntu gutxiagokin, egon zian, lanerako ditzen dute zerrendan, eta nahiz eta askozaz puntu gehiago, bigarren zerrenda hortan aritutako asko egon gintezke. Hori da, ematen den paradoja, puntu gehien izan dituzketenak, bera egongo zirenak gutxiago dituztenak baino. Sistema honekin, Nafarroko sistema txarro honekin. Kontra esana da, ze azkenean hori, esperientzia hori gero da lan egiteko, orduan praktikan jasotako ezagupen horiek ez, dena teoriak erabakitzea eta gainera ere azterketa hori gainditzeko denbora izan behar da eta lan egiten ari den norbaitek eta gainera justo horretan ez, hezkuntzan ez dakit. Gu ez gaude gu ebaluatuak izatearen aurka, gure lana ere, zuzen ere, irakasle bezala beti gaude ikasleak ebaluatzen, ikasmaila duen, portala ona duen, ulertzen duen. Gu ez gaude gu ebaluatuak izatearen aurka, baina esaten dugu, egunero gaude lanean, lantokian ez dakit non azterketa teoriko bat egin ordez, gu egun ikasletik gora izate ditugu irakasle bakoitza, hau da, epailetxo asko ditugu, lankideak, ikastetxeko zuzendaritza, ikuskariak, metodo asko daude, eguneroko lana hemen bertan zurea, hemen aurrean egunero zaude, ezta? Jendeak ebaluatzen zaitu, egunero egindako lanaren gatik, eta ez auskalo azterketa teoriko bat ez dakit non egiteagatik, ezta? Argi dago, ezta, ikasle nerabe haur txikien aurrean jartzeak hogeinaka hortarako balio duenak edo azterketa teoriko bat egiteko balio duenak oso alde handia dago, ezta? Guretzako iraingarria da hezkuntza sailetik esaten dutenean gu gaienak direnak, gaituenak nahi ditugu, ezta? Gaituenak guk ere bai politikan batez ere, ezta? Arazo hau konpontzea ez da diru kontua, gauden zerrendan beste era batera antolatzea hori eskatzen ari gara eta iruzur egin digute. Esan ez baietz, idazten ari gara eta ez horretan, ez da. Eta malgarria da. Diru kontuarena, ez dakit, baliteke agian izatea, ez dakit, zuen ustez zer da honen atzean dagoena? Esan behar nuen agian ez dakit esperientzia daukan pertsonei ordaintzea eta hasi berria den norbaiti ez dakit. Hezkuntza sailak hartu dituen neurri guztiak dira irakasle denbora gehien ez aritu diren interinoei arazoak eta zailtasun gehiago jartzearena izan da denbora guztian egin dutena. Orduan, hor badago egon daiteke helburu ekonomiko bat, aritutako batek plaza lortuko balu, funtzionari plaza, ordaindu beharko liokete egindako urteengatik ere atzerapen batzuk. Hor egon daiteke kontu ekonomiko bat? Bai, baina hezkuntzaren kalidadearen, hezkuntza publikoaren kalidadearen izenean, lan honetan beste guztietan bezala, lehenengo 2 urtetan zaila da enteratzea. Eta behin enteratzen hasten garenean, esperientzia dugunean, egiten ari garenean lana ongi, orduan kalera, ezta. Nork galdu nahi du, ezta.
giza kapital hori deitzen den, ezta? Jende arituena eta prestatuena kanporatu eta jende berria. Jende berriak ere izan behar du sarbidea eta guk onartzen dugu, ezta? Baina, orduan, diru kontu egon daiteke eta gero segurazki jende berria sartuz gero, jende moldarrazago, izango lukete interinoak gutxitan mobilizatzen gara, orain egiten ari garen bezala, ez du arazo askorik ematen, eta segurazki jende moldarrazago, berriago eta urte batzutan arazorik emango ez duna. Hortik susmatzen dugu dela kontua, baina miseria bat iruditzen zaigu, betiko diskursoakin hezkuntza publikoaren kalidadea, zaindu kalidadea eta kalidadea ematen dutenak, plantillan 135 interinoak gara. Nork ematen duen kalidadea, edo nork ere ematen duen kalidadea hezkuntza sisteman, mesedez. Departamentuak zenolako azalpenak eman ditu? Unen inguruan, ez ditu azalpenak eman. Guk izan ditugun bileratan gaizki ulertzeak izan direla, ez zutela ulertzen gure eskakizunak, aldatu ditugula, hasierako 4 puntutatik, pasagara 2 puntutara, sintetizatzen 4 puntu horiek biltzen zituen beste 2 puntu. Gaizki ulertzeak egon zirela, hori ematen saiatua zirela, eta pentsatzen beste ematen ari zirela guk eskatutakoa. Eta gezurra eman dutena beti okertu egin du gure egoera. Gaizki ulertzeak agian egon dira, baina ja ez ditugu sinestan. Ja, borondate txarra ikusten dugu gure aurka. Eta are gehiago, ez dugu ulertzen nola besterik gabe eskatzen duguna zerrenda hau kudeatzeko bestera batera, lan zerrenda hau bestera batera kudeatzeko, antolatzeko modua aldatzea. Eskatzen ari garenean, hau da, ez denean diru kontua, ez egitea eta tanto politiko hori, medaiatxo hori beraiek jartzea, ez dugu ulertzen, ze kontu erresa izango zen. Eta, bueno, guretzako oso politika okerra eta kaltegarria denontzako, hezkuntzaren kalidadea, interinoentzat, ikasleek ere behinta berriz izango dituzte irakasle berrien aldaketa, gurasoek ere bai, esperientzia dunak Euskal Honora, eta txarrena gure interino plataforma honetan 900 interino biltzen ditugu, eta horietatik 100 batzuk kale horrian gara gaitezke, eta Nafarroko ererik handiena aipatu dugu, honegatik ere, igual 500-600 interino kalera joan daitezke, eta hau zinismo zerantzuna, ez nola kalera, beste batzuk kontratatu dituzte, ja, probazazu kalegan geratzera eta konsolatu zaitez beste bat zuri ordez kontratatuko dutela esan ez da, ez. Barkosekin elkartzen saiatu zarete? Bai, bilera eskatu diogu, agenda arazoak ditudula, eta, bueno, normala denez bideratu du kontua, hezkuntza kontseilariak informatzen duela, eta bueno, arazoa larritzen bada, gu jarraitu behar dugu eskatzen eta mobilizazioetan, gure arazoa okertu besterik ez da egin, hainbat mobilizazio prentsagoar egin da gero okerrerako besterik ez da izan. Berriz diot, ez dugu ulertzen nola ez dituen arazo hauek konpontzen, hezkuntza saila, ze gu haien aurka egon gabe, haien kontrako zer izan gabe, etxai bihurtzen ari gaituzte. Baina, bueno, gu mobilizazioetan jarraituko dugu, esaten dizudan bezala, hasieratik arazo hauek konpontza eskatzen eta egoera okertu besterik ez digute egin. Agindu foral bat hor dago idaztekotan ari dira, guk eskatzen duguna oso gaizki jasoa, gure egoera okertzeko baino ez dute jaso, eta orain argitaratzekotan daude, oposaketa horretik, hori ere kritikatzen diegu, oposaketa aurretik mobilizazioetan ibili behar, gure lan egoera eta lan baldintza txarra diela eta hau ez da egiten. Gu nahi duguna da, eboratu egin behar bada, posiketak egin, oposaketak egin, baina baldintza normal, onargarri batzuk da. Beste erkidegoei buruz hitz egin dugunean, zuek konkretuki ikerketa bat egin duzu, ez? Bakoitzak hori ikertuz. Eta hemen adibidez hemen ondoan Euskal Erkidegoan egoera asko aldatzen da ere, baldintza hobeak daude. Bai, guk hasieratik 4 puntu eskatu ditugu,
nota gordetzea, rebaromatzea, bi urtero bi gure merituak eta puntuak, orain bakarrik egiten da oposaketa dagoen bakoitzean. Hau da, 20 urte pasatzen badira, oposaketa atera gabe, 20 urtetan inork ez du zerrendan aldaketarik egin, nahiz eta 1000 ikastaro, 1000 hizkuntza ikasi, 1000 titulu izan, absurdoa da, kalidadearen izanean, ezta? Hobetzen duena, hainbeste hobetzen duena, bere formazioa da gora joan dadila, guztiz ados, ezta? Egindako lana ikus dadila, denon onerako, hemen ez. Oposaketa egon arte ezarrez, ezta? Zer gehiago eskatzen ari gehen, Nafarroan egindako zerbitzua baloratzea, beste 6 erkidegotan puntuak ematen dituzte bertan lan egiteagatik, beraz, gu gara aurkezten garenean, desabantailan gaude, ordea, kanpoko edonor etor daiteke gure baldintza guztietan. Hau da, mundu guztiari onura egiten die Nafarroko interinoei izan ezik gu bakarrik kaltetuta. Bueno, desabantailak alde guztietatik ez da posible. Eta zein da beste, orain... Notak gordetzearena eta... Notak gordetzearena. Kontua da, Euskal Erkidegoan aipatzen zenuen bezala, nota gordetzen zaie. Ordezkapenak egiteko zerrenda hortan dauden interinoak nahi ez badute ez dira zertan aurkeztu behar oposaketa hontara, badute aurreko oposaketako barkatu. Nota, ez dute funtzionari plazateako, baina lanean jarraituko dute. Guk hori eskatzen ari gara, interinoentzako egonkortasuna, lanean, egonkortasun pixka bat, ze urtero gotea ikastatxe batetik bestera, urten ez duzu lan egiten, orain 2 aste, gero urteetan egon gaitezke 2, 3, 4 asteka lan tokiz edo lanaz edo lanik gabe geratzen. Bueno, hau da eskatzen ari garena, gortasuna. Gu hori eskatzen genuen ere, nota, aurreko posaketan, ateatako nota gordetzea, eta oraingo posaketarago aurkeztu nahi ez duena, daukat nota, zerrendan oso hobean, oso gan geratu naiz, baina zerrendan derrigorrez oposaketa egin behar eta gainditu zean kalera joan gabe. Hori hain zaila da gobernutik zerrenda horrela antolatzea, ez dugu ulertzen, tamalgarria da, eta oso kritikagarria hezkuntza saila egiten ari dena gurekin, eta ze gaizki tratatua sentitzen garen. Gainera ezartarako, eta gero, noski, kalidadea hezkuntza publikoan entzun behar dugu, jajai, ezta. A ber, mesedez. Orduan, lehen aipatu duzu zuen aldetik mobilizazioak egiten jarraituko duzuela, eta, ze gehiago? Gero, prensan, ez da, borroka hau, aztenean bulego batean, uste honen bezala, iruzur egin digutela sentitzen dugu, ez da. Bulego batean gaizki ulertza konpondu eta denonerako. Inordez, egin beharko da, orain arte, askotan egin duen bezala, kalean eta prensan, ez da, kritikatzen eta presionatzen, guk ez dugu nahi, gobernu honi ere ulertzen dugu, ez zaiola komeni, baina berdin zaigu zein dago gobernuan, oso gaizki egiten ari dira eta gu besterik gabe kritikatzen gaizki egindakoa. Oso pozik egingo genuke kontrakoa, ez da, prentsa horreko bat txalotzeko, ze ondo, baina ezin dugu hartu dituzten neurri gehienekin kaltetu eta gero, oraindik gehiago kaltetu besterik ez gaituzte egin. Eta uste du gainera eskatzen ari garena denon onerako dala, ezta. Ikasle, irakasle, ikastetxen egonkortasunerako, ikastetxe bakoitzan igual plantiaren 40%, 35 gutxienez, 50 ere zenbaitetan urtero aldatzen da irakaslegoa. Nola antolatu dezake ikastetxe batek urrengo ikasturteko proiektu finko bat, gauzetan sakontzeko, edo gauzei segida, proiektu politetan jendearen erdia baldin badoa, ez dakit norekin egongo, Kalidadea hezkuntzan mesedez, kalidadea hezkuntzan zain dezatela hasteko langileekin. Hori herri eta garbi. Beno, nik uste dut argi gelditu dela egoera zein den eta zuen aldetik ze nola eragin dezakeen honek eta nola ikusten duzuen gaia.
Bai, mi esker. Ea, hemendik, bueno, animo. Mi esker. Gero arte. Gero arte.